Bigarren urtez, 2017-2018 ikasturtean, antolatuko dugu lurralde eta hizkuntza eragin linguistikoaren ebaluazioa gradu ondokoa. Gradu ondokoa ofiziala da Euskal Herriko Unibertsitateak antolatzen duena, Udako Euskal Unibertsitatearekin batera. Eta beste zenbait erakunde ere laguntzaile moduan egongo dira. Besteak beste, soziolinguistika klusterra, UEMA, kontseilua, jakin, gaindegia eta ekogunea. Zergatik gradu ondoko hau. Ikusi dugu hizkuntzen biziberritzean eta euskararen erabileran, lurraldean nola antolatzen den, hiri eredua zein den, testuinguruak nolakoak diren eragina dutela. Eragina duten bezala osasunean edo ingurumenean, ezta? Eta eragin hauek faktore garrantzitsuak zein diren aztertuko ditugu. Adibidez, etxebizitza kopurua, demografia mugimenduak, herri batean dagoen mugimendu, euskararekiko mugimendu edo arau sozialak. Orduan, faktore anitzek eragiten dute, faktore hauek zein diren, ze pixu duten, eta euskaran eragin kaltegarriak ez izateko ze neurri hartu daitezken aztertuko dugu. Eta dagoeneko bada adibidez erkidegoan, badago udal lege berriak esaten du euskararengan eragina izan dezaketen proiektu eta planen eragin linguistikoa neurtu behar dela, ezta? Eta hortan gabiltza, nola neurtu, zein faktore, ze garrantzi, ze metodologia egingo den hau, eta nola lortuko dugun euskaraz bizitzeko testuinguruak ere bilatzea, ez? Bai herri euskaldunetan, hor nabaritu da beherakada erabileran batez ere, naiz eta ezagutza maila altua izan, eta baita ere arnasgune soziofuntzionaletan, ezta? Horixe da gure erronka. Gradu ondokoa 8 modulutan antolatuta dago. Hasiera batean gaiaren arazo orokorra azalduko da, nondik gatozen, non gauden, eta hurrengo moduluetan beste zenbait ikuspegietatik landuko da lurraldea eta hizkuntzaren arteko harremana, soziolinguistikaren ikuspegitik, sozioekonomiaren ikuspegitik, lurralde antolamenduak eta hirigintzak ze eragin duten euskararen bilakaeran ere ikusiko dugu, zuzenbideak ze garrantzia daukan honetan guztian, eta baita ere hizkuntza ekologiak. Eta azkenean, eragin linguistikoaren ebaluazioa izeneko tresna zertan datzan eta nola aplikatu daitekeen azalduko dugu. Ahaztu gabe beste zenbait ikuspegi behar bada bazterrekoagoak, baino interesgarriak direnak mahai inguru ireki batzuetan landuko ditugunak. Esatea baita ere ikasleek amaieran ikerketa proiektu bat egin beharko dutela eta bertan haiek aukeratutako gai bat gehiago sakonduko dutela. Horrelako gai konplexu batek osagarritasuna behar du eta beraz, nori zuzendua dago, arkitektoak, zuzenbidea, soziologia, hizkuntza teknikariak, bai profesional, bai lizentziatu berriak, gaiarekiko interesa duen edonorentzat, osagarritasunak emango baitio aberastasuna taldeari. Beraz, animatu zaitezte eta begiratu, informatu zaitezte baita.